erditze fisiologikoan sinesten baduzu eta fisiologian sinesten baduzu, ba, ze honek ere saiatu beharko duzu goi egiten, ez? Alain nuen, ba, etxean erditzea erabaki nuen. Eskatzea ez, nik ez du nahi denbora osoan monitorizatuta egon. Edo nik ez dut nahi suero bat. Bueno, nire barne zalantza eta barne eztabaida handiek izan ditut, eh? Erabaki horren inguruen ikusten dituen emakumeak kriston minak pasatzen ditutela eta 10-9 epidurala eskatzen zutela, eta nuen, bueno, ba, ni ere igual, zergatik ez, ez? Eta egin behar ditugu gauzak sentitzen ditugun moduen, baina guk ala sentitzen dugulako ez barrideak, ez? Ez da erresa epidurala gabe erditzea. Baina gai garela ere bai, eh? Eta hoi izan zen eretako, bueno, ba, persona bezala eta emakume bezala, kristona. Neri lagundu dat gero, nik posible izatea bertze batzui deseo hortan laguntzea, ez? Bertzen ez ezingo nuke. Minea gainera ez da bat ere razionala. Momentu hortan animalia gara eta arron primala gara. Erditu, pentsatzen dut hortik datorrela, ez? Zeren, sensazioa da, bitan erditzen, hau da, erdikatzen zarela, baita zertarako, zertarako sufritu eta zertarako, niretako, ba, ez da bai da, ez dago maila hortan, ez? Zeren, horra idira konparatzen erditzak gaitz batekin. Eta da, nire ustez, bizitzan, edo merexi duen, pasatzea merexi duen, min bakarra, konpensazioa ikaragarria delako. Hoi medikalizate dugu, arront ikuspuntu negatiboa eman diogu, mina, gainera mina horri. Mina horre gainera, edo, hau da nik bizit izan duten bezala, eh? Alertan jartzen zaitu, eta konektatzen duzu barnean eramazu nume horrekin. Zergatik emakume honitz ospitalera iristen dire eta hango giro hotza berdin zait, jendeak harrera ona intere eta dena. Ba, ja ez da zure ingurua, ba, gero kableak dena... Gaixotza hartzen zait. Hoi da, hoi da. Inguru hoi ezpada zaintzen, ba, prozeso fisiologikoi bere prozesua segitzea edo zailago da.